Eta gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Mikel Bezunartea, Iratxe Nafarroako kontsumitzaileak elkartetik etorri zaigu. Arratsaldeon, Mikel. Berdin. Zer moduz? Ja, aspaldi ez zarela etorri, Bai, uda joan da, eta eutxi diogu betikoai. Osongi. Bueno, lanpetuta zabiltzate ez, beti bezala. Gaurkoan hipoteken gastuen inguruan hitz eginen dugu, honek ere ematen du zer esan, ez da? Bueno, horregatik bada ere betikoan, ez da? Betiko martxan ze hola utzi ginen, pasan ikasturtean, eta hola hasi ere aurten, zen da gai bat luze jo duena, jotzen ari dena, baina, bueno, berdintasunak badituena, eta tira, azalduko dugu pixket zertan den, eta gainera jende askori ez, eragin die honek. Ba bai, ze hipoteka duten denei, dakizun bezala ibili gara denbora luzez ere zoru klausulan inguruan eta reklamazioiek egiten, urtarrian gobernuak ezarri zuen, bueno, modu bat, bide bat reklamazioiek egiteko eta geroztik nik ustot nahiko txoa arindu dela, gaia, lana, baina, bueno, gero hasi ginen gastuak erreklamatzen, hipotekan gastuak erreklamatzen, kasu honetan kaltetu gehiago dire, ze zoru klausula denek ez zuten bere hipoteka maileguan, baina gastuak denek ordaindu dituzte hipoteka duten guziek. Edan bezala, jende gehiago bada, eta bueno, hor harrapatu gintuen ere ikasturtea akitzeko gutxi faltatzela, eta horten hasi eta horrekin hasi gara. Ze egoeran nago oraintxe bertan, hau guztia? Bueno, nahiko arrabosa sortu du, pasaden astean Iruñeko epaile batek eman zuen epaia, ez da? Izan ere, bueno, toki guztietan, probintzi guztietan, sortu dituzte epaitegi bereziak bankuen inguruko reklamazioiek bideratzeko, epaitzeko. Iruñan sortu dutena da 7. bis, eta pasaden astean ateratzen bere lehenbiziko sententzia, bere lehenbiziko epaia gastuen ingurukoa, eta horregatik aizu zen, arraboz dexente sortu da, ez da? Hau da, oihartzuna handia izan du sententzia horrek. Alde batetik lehenbizikoa ematen duen lehenbizikoa delako, eta denok zai ginen, ze izanik bera, hemendik antzinera, gastuen espedienteak epaituko dituena, reklamazioak epaituko dituena, horregatik bada ere, importantea zen sententzia hori, ze berak erakutsi dugu bere iritzia zein den sententzia horrekin. Baina gero ere, epaia etzelako uste ginuna, are gehiago ikusita horrein arteko epaiek ze bide hartua zuten, ez da? Horregatik aizu zen, komunikabide guztietan atera zen, eta, horren bezala joartzen handia izan du. Zer dio sententzia horrek? Bueno, epaile honek erran zuena da, beti ere, sententzi bada, bakarra, kasu konkretu batekoa, eta honek kasu hortan klienteak eskatzen zituen gastu guziak, hipotekan gastu guziak. Dakizun bezala lakotan erreklamatzen da notarioaren faktura, registroaren arantzelak, gestorian gastuak edo faktura, tasazioa eta gero zerga, actos jurídicos documentados delakoa, ez da? Hazienda kobratzen duna. Denetara, bortz gastu dire reklamatzen direnak. Epaile honak ebatzi zuen, bankoak klientei itzuli bertzizkiola registro eta gestorian gastuak ez bertzeak. Horregatik erraten du nik, ustekabean harrapatu gaituela, ze sententzi gehienek zigortzen dituzte bankoak itzultzera
edo behartzen dituzte bankuak itzultzera notarioa, gestoria eta erregistroan gastuak. Oda, erregistroa eta gestoria ez ezik notarion faktura ordaintzera ere behartzen dute. Kasu honetan ez da hala izan, eta horregatik atera da, oain arteko bide hortatik ez da. Beraz, ulertzen dut igual ez zaudetela oso pozik, ez? Ez gaude konformen, baina erran dizut nahiko lasai gaudela egiten iruditzen zaigulako, horrez dakitu afera inondik inora, oda errekursoak etorriko dire, hori ailegatuko da Nafarroko auzitegi probintzialera. Gorago segurazki ere joanen da gaia, eta azkenean gorenak ezarri barko du bere jurisprudentzia, eta nahiko lasai gaude, gorena dagoeneko errandu notarioan faktura ere bankuak itzuli behar duela, ez da? Badaude zalantza gehiago, edo badago zalantza gehiago, inpuestoi dagokionez, hasteko Espainian eta Nafarroan erdi diferenteskoa da, baina, eta gero ere gorena berak, areto batek emandulako sententzi bat eta bertze iritzi batekoa delako. Orduan, gorena bera adostu beharko du zer egin horrekin, horrena Tribunal Supremo delakoak ez da. Orduan, ikusteke dago dena, baina nahiko garbi ikusten dugu guk, erreklamatzen duenak errekuperatuko dituela notarioa, registro eta gestorian gastuak. Zalantza gehiago bat dugu berriz, impuesto eta tasazio dagokionez. Beti ere gu, mementuz eta gure erreklamazioak egiten ditugularik, dena erreklamatzen dugu. Gero eta demanda aurkezten dugularik, orduan zaztuko dugu isiago, edo dena erreklamatu, lenguan erranginun bezala, demanda kolektiba bat aurkeztekotan garelako, eta horren iruditzen zaigulako, dena erreklamatzea hobe dela. Aipatu duzu hau atera den lehenengo sententzia dela, baina oraindik ez, asko daude argitzeko. Lehenbiziko sententzia, epaitegi berezi horrek eman duena. Zen Nafarroan, Lizarra, Goitzen, Tafallan, Tuteran, eta Iruñan ere, sententzia mordua atera delako, eta gainera, sententzia gehienek erraten dutelako aipatutako gastoiek itzuli bartituztela bankuak. Haunitz aldatzen da, itzultzetik notarioan gastuak ere ez itzultzera, haunitz aldatzen da. Hortaz, importanta da notarioan fakturan gastoi bankua bueltatzea behartzea. Horren ikusi behar, ze gertatzen den, erran bezala nahiko lasai gaude, gu prestatzen gure espedienteak eta gure demandak, eta egitan hori irabaziko dugulakoan gaude. Beste zer gehiago gai ez aldatu aurretik, azpimarratzeko? Bakarra, argitu hori pixkez, komunikabideetan jortzen handia eman zaio sententzia horri, orduan badago jende honiz, edo ezkor dagona, edo zalantza bat duena, reklamatu edo ez, notarien faktura ez baizute itzultzen dizutena baldin bada utxutxik registroa eta gestoria zenbait kasutan akaso ez duelako mediz izanen. Horregatik ere zalantzak sortu dire, baina erran beharra dago nahiko lasai gaudela eta egitan pensatzen dugulan notarioan faktura ere jendeak errekuperatuko dula. Ikusiko da zer gertatzen. Beste alde batetik, uda alde batera utzi dugu, zoritxarrez, udazkena etorri zaigu. Eta, antza denez hainbat kezka agertu dira, udan apartamentuak alkilatzerako orduan pertsona batzuei iruzurra egin dietelako. Dakitzen bezala, espalditik partikularrok baitugu plataforma gure pisuak eta apartamentuak alokatzeko, turistei alokatzeko, eta hori da fenomeno bat honi zabaldu dena, ez da. Horrek arazoak ekarri ditu, bertze gisakoak ere, horrein aipatuko du gauzak konkretu bat.
dakizun bezala Iruñeko udalak orain ordenantza berri bat prestatzekotan da, eta, bueno, baino, erreklamazioa bertzelakoak izaten dire. Izan ere, iratxera jo du jendea, behin baino gehiagotan, baina bereziki udaundan, erreklamatzera, ze apartamentu baten erreserbartu, diru bat ordaindu, eta ara joan eta apartamentu hori etzegolako. Eta etzegolako, edo bartze batei lokatua ziotelako, zuk imaginatu, Romaraino, Pariseraino joan, Benidorreraino joan, eta hor zaudela ikustea ez duzula etxeik, apartamentuei, eta deus, eta diru ere galdu duzula, ordaindua zaulako, jakina. Hori zoritxarrez gero eta gehiagotan gertatzen da, hortarako sortu diren plataformak, interneteko plataformak erabilita eta ez erabilita ere. Hori erranen dugu. Gaina honitzetan plataforma horiek erabiltzen dire, konsumitzele edo jendai apartamentu hori ezagutu arazteko, publizidadea heldu arazteko, baina gero ere tratua izten da aparte. Beti ere, nahiz da plataforman ingurortan kontatua itxi, garbi erran behar da, plataformek ez dutela erantzuten baldin eta arazoa gertatzen bada. Hola, dago idatzia beren kontratutan, eta hori konsumitzeleneko garbi izan behar du. Zer gertatzen da, holakotan, badaude bi ezaugarri edo bi gauza, kasu guztietan errepikatzen direnak. Alde batetik, arrasprezio merkea ematen zaio klientai. Ikusten da, klienteak arrasprezio merkea ikusten badu, prekauzio edo kontu guztiek alde batera uzten dituela eta itxu hartzen dula eta ordaintzen dula. Eta bi, ordaintzeko moduak nahiko ez seguruak direla, haren nukenik, ez ziurrak direla, ez da? Horrela, erraten dira, venga tira, intransferentzia bat ordaindu kontuntara, hortarako propio sortu dutena eta gero izten dutena, eta tira. Klienteak ordaintzen du dirua, bertzak, diru hartzen du kontu hortatik, eta guk bankuei erreklamatuta ere, bankuak ez digu diru hori bueltatuko. Zer bertzeak eraman baldin modu dirua, orduan bankuak ez du obligazio diru hori bueltatzeko guri, nahiza iruzurra izan. Bete bilatzen duten modu bat, ziortatzeko beraiek kobratuko dutela eta guk diru hori ez dugula errekuperatuko ez da. Orduan, bigarren ezaugarri hori edo gauz kontu hori ikusten dugu kasu guztietan. Gu zerran behar dugu jendai? Itxu ez jokatzeko hori hasteko. Apartamentoak aipatu ditugu, baina ikusi dugu ere saltzea kotxe bat izugarri gertzea dena arrasmerke modu hortan. Eta, itxu joten baldin mazara eta arriskuri hartzen baldin baduzu, pensatuz txoio badela, aixagoren gainatuko zaituz, ez da? Hori ala da. Itxu ez jokatzeko. Baina, eta apartamentu daukionez, konprobatu behar dugula beti, alokatzen duena ia apartamentu horren jabea den, hortako registro la propia delakora jotzen aldugu, eta hor galdetu, karneta eskatu, kontratu egin, kontratuan, gora bera guziak ongi zehaztu. Albada, bilatu modu bat ziurrago dena, eta entzindu diru gutxiago. Ordainduko dugu gero, hor gaudela diru gehiena, baina ez ordaindu apartamentu osoa golpean ara joan baino lehen, ez da? Eta jakina, iruzurra baldin bada, bardoan lehen bailen poliziara joan eta salatu, ze poliziak ikertu barko du, eta sorte baldin badu, eta harrapatzen baldin badu eta inor, eta dirua badu, dirua rekuperatuko du gainerakoan ez. Orduan, hori dena. Beraz, kontuan hartu beharreko gauzak, ez? Azken finean, batzuetan pentsatzen dugu edo konfiantza gehiegi hartzen dugu, ez, gauza batzuekiko, eta gero, engainatza ez da inkomplikatu. Internetek aukera hori ematen du, eta gu errua badu, eta erizurra egiten duena ederki badaki,
nola harrapatu jendea, ez da? Eta horregatik jokatzen dute prezioakin arrasmarke eskaintzen dute. Zeu eske kliente bat baino gehiago engainatuko dute irarki berakin, eta gero hartuko dute dirua, kontua itxi, eta hartuko dire, eta pentsatzen dut ere zaila izanen dela harrapatzea. Jende askori pasatzaio, Nafarroan? Bueno, uda hontan 3 bat reklamazio gizartokoak izan ditugu, baina orain arte ere izan ditugu tarteka-tartekalako reklamazioan bat. Bueno, gauza guzti hauek kontuan hartuta ea ez zaion inori horrelako zer pasatzen. A ber. Horren gainera zubiak eta baditugula, eta ez da? Bai, eta internetek indarra handi hartu du, jendea gustoko du ere gauzak kontratatzea, baina tento handiz jokatu behar dugu eta jakin ze arrisku hartzen ari garen. Oso, Mikel, mila esker, ongi izan eta nahi duzun arte. Mina gero arte.